Sopela lagunkoia, osasunaren mundu erakundeak sustatutako pertsona nagusiekin lagunkoiak diren hirien mundu sarearen proiektuaren esparruan sartzen da, baina gure errealitatera egokituta. Eusko Jaurlaritzak sustatzen duen Euskadi Lagunkoia sarearen bidez. Une honetan, Sopelan, biztanleriaren 17,9%, 65 urte edo gehiago ditu. Horregatik, Sopelak etengabe hobetzeko zeharkako eta herritarren ekarpenetara irekitako partaidetza prozesu baten bidez bultzatzen du ekimena. Helburua da, udalerri lagunkoi bat eraikitzea, herritar guztien eta bereziki pertsona nagusien beharretara egokitua. Proiektu honek 4 fase ditu: diagnosia, lagunkoitasun plana, esku hartzea eta ebaluaketa. 4 fase hauek etengabeko hobekuntza ziklo bat osatzen dute. Azken fasea amaitu ondoren, prozesua lehenengo fasera itzultzen da. Une honetan, proiektuaren diseinuaren lehenengo fasean gaude. Horretarako talde fokalak eta inkestak sortuko dira, herritarren ekarpenak jasotzeko. 8 gai desberdin aztertuko dira: aire zabaleko espazioak eta eraikinak, garraioa, etxebizitza, gizarte eta komunitate egitura, errespetu eta inklusioa, herritarren partaidetza eta enplegua, komunikazioa eta informazioa, gizarte zerbitzuak eta osasuna. Jasotako ondorio guztiekin lagunkoitasun plan bat egingo da, eta bertan ekintza batzuk proposatuko dira. Pertsona guztien artean, Sopela pertsona nagusiekin lagunkoiagoa izan dadin lortzeko.